Indarberritu zaitez lelopean Donostiako Elizbarrutiak 1000 fededuro inguru elkartu zituen Arantzazurako gurutz bide hunkigarrian. Fedea eta espiritualtasuna berritzeko gonbidapen ezin hobea Aste Santuari begira. Erramu igandearen etorrerarekin Gipuzkoako Kristau Elkarteak Aste Santuari hasiera eman zion. Gainezka zegoen Altzaionaren katedralean Fernando Gotzainak arreta berezia jarri zuen San Markosen pasioaren kontakizunean. Bildutakoak gurutz iltzatuaren nortasuna aintzakotzat hartzera gonbidatu zituen. Krisma mezan, Fernando Gotzainak olio santuen anforak bedeinkatu zituen eta Krisma santua sagaratu zuen. Bere homilian apaiztei Elizbarrutiari eta Jainkoari eskerrak eman zizkien Gotzain bezala egunero jasotzen duen laguntzarengatik. Ostegun santuan, katedrala fededunez bete zen berriro ere. Gotzainaren homilia eskuragarri duzu Elizbarrutiko YouTube kanalean. Gipuzkoak gogotsu bizi du Aste Santua, ostiraleko ekitaldiek erakusten duten bezala. Prozesioak dira horren lekuko eta gurutz bideak.